I cover the water run, watching the sea. I cover the water run. I could see Igez egin zuen honek antolatu zuen jardun metodologia, oi moztuko dut, jardunaldi batzuk hemen. Eta orduan besteak txatozaleak etorri ziren, no voy a decir a reventar, lan dugu. Da jende heldua da, ez zu pentsa ama 8 urte dituenik, ez dituzten idea, ondino txarrauak, eta piko dituztelako. A reventar, me parecía una cosa y una falta de respeto de manera, hain bar dugu zer hemen, hain bar dugu ya como si fueran los franciscanos contra los dominicos, y a ver qué pasa. Bueno, así con as. Hilakoak ez diren. Hilakoak ez diregon, baina kontuz ibili, A ver, pero chispas igual saltan. Bueno, arratzaldeon denoi, arratzaldeon Alberto, Álvaro eta Iñaki, esan dizute, astuko nuen. Baina albezo ere izan ere. Abisatu diet, izena kasi ikusen hola. Abisatu traidor. Bueno, Gasteizko antimilitaista taldeko ordezkaria dira, eta etorri dira ja, hemen kamera horre sobdeko dana neza pentsatuko dut, liburua erakusteko. La Sapa de los Aperribai, oso liburu interesgarria egin duten azterketa eta dokumentazio lanagatik, eta egiten ari diren divulgazio lanagatik ere. Ni apurbez urbildu naz, egin duzuen lanari eta liburuaren edukeini, eta nik eman diot niri, aurkezpen labur bat egin dut, ez nazalari luzutuko, baina ze harritu nauen gehien. Eta gehien harritu nauena ez da Aperribaitanak. Gehien harritu nauena ez da Aperribai erraleko presidente izatea nietet izaldean ez da hori. Gehien harritu nauen ez da, ez dakit zelan egon daitezkeen familia batzuk goi-mailako, hemen goi-mailakoa dira, goi-mailako hartu daitezke, familia batzuk horrelako negozioetan sartzen direna. Gehien harritu nauena da, enpresa hauen eta ofizio militarraen artean dagoen loturarekin. Ni horretan inozo izan naz, ikusten duzuen moduan. Ez dut esango sinisten dodala militarren autojustifikazio hori esaten dutena lurraldeen edo herrialdeen askatasunaren alde, subirautzaren alde, mugen alde, gizarteen alde eta borrokatzen direnik, ze historia ikasi neban eta benbaukot eskarmento aburbet. Baina nintzen horretaraino fijatzen, enintzen horretaraino konsiente zelako lotura dauden karrera militarra eta armen negozioen artean. Osea, zelako loturak enpresen, kontratazioen artean eta militaren haien artean. Zelan sartzen diren negozio horretan eta zelan gerra bihurtzen da berez, barri dago negozio dela, baina mekanismo hori, negozioaren mekanismo hori, programen mekanismoari, zelan bideratzen den eta zelan lotzen den, hori da gehien harritu nagoen. Kasu honetan, enpresa honek dituen harremanen inguruan. Eta beste barik, ez dut gehiago esango, sustantzien behar bada isoratzen zaitu, ez dut hori baino, askoz behar kontako zen. Aurkezpena esati bat, ni apurbet harritu nago. Txin hau, ostras, gaur, claro, ez que es así. Estatu Batuetan horrela da, baina hemen Estado Espainiarrean berdin. Eta zelan hori lotzen dan, zelan bihurtzen dan, kasu honetan kate bat, baina bihurtzen dan espiral negatibo bat esan nahi dut. Positiboa eurentzat, baina negatiboa gizartearentzat, ezta? Bueno, eta beste bari, txiko zaitu eta... Venga. Oso mirago. Gehien bat esateko... Bai. Bai. Gehien bat esateko nik txapa botako dudala.
baina nahi duzuenean moztu dezakezuela eta edozein galdera egin. Horrela elkarrizketa bat bihurtzen da eta ez da monologo bat, ez? Nik horrela nahiago dut. Gainera, ziur aski aurkezpena egin nuen duela ja hilabete batzuk eta gainera gazteleraz prestatu dute euskaraz eta berez liburua da gazteleraz eta baditu termino batzuk nahiko zailak itzultzeko. Nik botako dut, batzuetan esango dut bai gaztelera bai euskaraz, ulertzeko beto, ez? Eta, bueno, liburu hau berez gu etorri gara Gasteizkoak taldetik, Gasteiztik, baina berez antimilitaristak ehatzek egin du. Antimilitaristak ehatzen, bueno, liburuan agertzen dira zeintzu diren dauden taldeak, Euskal Herriko talde antimilitaristak, ez dakit guztia gauden, uste dut ez. Asko edo, asko nahiko genuke gehiago izatea, baina gehienako hor gaude. Gu bildu ginen, ja duela urte batzuk, pandemia aurretik hasi ginen 19an edo horrelako zerbait, biltzen oso kuriosa izan zen lehendabiziko bileran bildu ginelako eta ikusi genuena duela 25 urte, 25 urte genera batzala bildu gabe talde guztiak eta berdina ginela. Osea, ez taldeak, baizik eta pertsonak ere berdina ginela, baina 25 urte zaharragoak, ez? Antimilitarismoak ez du izan zera relebo generazionala belaunaldien arteko releborik ez da egon, osea, gaude geundenok garai horretan. Orokorra da, jakin duzu. Bueno, beste mugimendu batzuetan gazte batzuk sartu dira. Edo sartu ziren, porque gurean ja ez dira sartu ez dakiz zenbat urtetan, ez? Eta asmoa zen, hasiera batean, ikustea zelan geunden, ikustea zelan geunden, eta kontatzea bakoitza gutxi gora bera bagenekien, baina zenolako mobiletan geunden, zenolako indarra genituen, eta planteatzeko elkarrekin lan egin genezaken proiekturen batean, Eta egia zen, animoak oso onak ziren, osea, jarrera oso ona izen. Gero pandemia iritsi zen eta utzi genion biltzeari eta gero kostatu zaigu berriro martxa hartzea, Eta proiektu horien artean ikusi genuen moldaketa, hau da, armagintzaren moldaketan aritzea interesgarria izango litzatekeela, Eta lehendabiziko pausua izan zen liburu hau egitea. Eta orduan duela urte bete atera zen, uste maiatzan edo izan zela, gutxi gora bera. Eta hau izan barko litzateke, liburu hau izan barko litzateke moldaketarekin aritzeko hasierako pausua, Eta prozesu horretan ikusten genuen hori, jakiteko zer moldaketan aritzeko, hau da, armagintzaren produkzioa eteteko eta beste produkzio batean aritzeko jakin beharko genuekena lehendabiziko gauza zen nola funtzionatzen zuen armagintzak, Eta Euskal Herri mailan badaude 100 enpresa, fitxatuta ditugu 100 enpresa baino gehiago, aritzen direnak armagintzan, eta zergatik aukeratu genuen Zapa. Alde batetik esaten dugu 100 enpresa, baina egia esan armagintzan dena da oso iluna. Osea, datuak lortzea oso zaila da. Eta batzuetan datuak ematen ditugu eta koletilla bat jartzen diogu datu horri. Guk frogatu ahal izan dugu hau dela datu bat, baina ziur aski gehiago izango da. Hau da, beste batzuk daude eskutuan, edo aritzen dira eta ez dakigu, edo ez dira paper ofizialetan agertzen, baina ziur aski 100 zenbatu ditugu, baina gehiago dira. Esaten badugu 500 milioiko fakturazioa daukatela urte batean, ziur aski gehiago izango da. Etekina direla X, ziur aski dira X bider ez dakizen bat. Baina frogatu dezakeguna hori da. Baina normalean ez dugu datuak ematea gustoko horregatik. Zuritzen diegulako aurpegia, alde batetik. Ematen dugu datu bat eta haiek ikusiko dute eta esango dute, ez da hau, gehiago da.
baina, karo, haiek ez dute emango, hori ergi dago. Eta ehun enpresa horien artean zergatik aukeratu genuen Sapa? Haien artean hiru zera kontuengatik. Alde batetik delako, estaturik, enpresarik zaharrena. Sapak ditu 500 urte baino gehiago. Eta 500 urte paperetan agertzen dela. Ziur aski historian urte gehiago izango ditu, historia gehiago izango du, baina, klaro, duela 500 urte paperetan esen, artxiboetan esen usten ez. Eta 500 urteko datua baditugu. Eta izenez aldatu da, mugimenduak egon dira, baina duela gutxi arte, enpresa zeukan fabrika bat, Soraluzen. Gero kontatuko dut zergatik ja ez dagoen Soraluzen, baina duela urte batzuk, 500 urtetan jarraitu du, porque Sapa da Sociedad Anónima Plasencia de Armas. Orduan oso lotuta zegoen duela gutxi arte Soraluzerekin. Eta duela ja urte batzuk utzi zuen, eta gero kontatuko du zergatik. Beste kontua da, bere ekoizpena dela iaia 100% militarra. Eta da, Euskal Herrian dagoen bakarra horrelakoa. Normalean, produkzioa daukate militarra, baina baita ere, zibila ere. Adibidez, Aernovan egiten dute pare bat, proiektu gehiago dituzte, baina hegazkinak, gerrarako hegazkinak egiten dituzte pare bat, piezak egiten dituzte, ez dute osatzen abioi oso bat. Normalean proiektu horiek dira Europa mailan egiten direnak eta enpresa multzo batek egiten du. Eta batek egiten du, adibidez, Aernnovak Gasteizen egiten duena da hegal baten, abioiaren hegal baten fuselajea, barruko estruktura. Eta da batena, bestea ez. Osea, egiten du eskerra uste dut. Eta eskubia egingo dute ez dakit nun. ITPek egiten ditu motoreak, eta beste guztia egiten da beste herri batzuetan, ez? Eta Aernnovak adibidez, egiten du arlo militarrean, baina gero beste abioi batzuk ekoizten ditu, edo piezak, beste abioi batzuetarako, zibilerako erabiltzen direnak. Orduan, Sapa da, bakarra, iaia 100% militarrean aritzen dena. Eta baita ere, kuriosoa da, oso txikia delako, gaur egun ditu 200 langile, baina oso puntakoa da. Osea, saltzen dituen bere proiektuak, gaur egun oso zaigu, adibidez hemen pistolak egiten ziren, eta oso erreza zen esatea pistola bat arma bat da. Baina hauek adibidez Sapan egiten dute la transmisión del motor de no sé qué. Orduan, zaila da jakitea askotan egiten dituzten piezak militarrerako edo zibilerako diren. Baina kasu honetan oso argi dago 100% militarra dela eta puntakoa direla bere piezak. Lehen patenterik ez zeukaten, baina gaur egun duela 20 urtetik ona patentek egin dituzte eta nahiko mailakoak omen dira. Eta liburuan baita ere Aperribairen Jokinen realean daukan postutik, futboletik alde ihes egin nahi izan dugu. Eta negozio horietan ez gara sartzen. Hau da, familiaren kontua kontatzen ditugu, baina armagintza arloan. Osea, futbola utzi dugu morbotik alde egiteko, ez? Eta, egia zen, hasi ginenean bagenekien, baina Sapari buruz, liburuak eta tesiak eta egin izan dira. Osea, historia nahiko idatzita dago. Baina idatzita dago, 500 urtetan, lan desente egin dira eta historian atzera joan dira, ez? Baina kuriosoa da, 85etik aurrera, ez zegoela eserrez idatzia. Ez zegoen dokumentatua, inkluso baditu webgunean, deskargatu daitezke Saparen historiaren inguruko testuak. Baina geratzen dira 85ean. Eta kasualitatez, 85ean justo izan zen Aperribaitarrak sartu ziren urtea. Justo aurretik, 80. hamarkadaren hasieran, Sapa zegoen bere negozioa aberazi joan.
alde batetik ekonomikoki galera zituen, bestaldetik 83ko uholdeak ja orduan Andoainen fabrika bat zeukaten, eta fabrika hori iaia suntsituta geratu zen uholdeak zirelate, eta ibaiaren ondoan zegoen, eta makinaria osoa, ja berez apur bat zahartuta zeukaten, baina hautsi zen, ezin zen erabili. Eta akziodun nagusia zen Banco Hispanoamericano. Eta bere negozioak eta bideratzeko utzi zituen zapako akzioak saldu zituen, utzi zuen enpresa. Orduan, urte horietan nahiko ahul zegoen enpresa. Eta panorama horrela ikusita, bazirudien ez zela negozio oso ona. Eta egoera horretan sartu zen Joakin Aperribai. Joakin Aperribai da Jokin eta Ibonen aita, butakan eserita dagoen honetan. Orduan sartu zen eta eta lortu zituen akzioen 72%. Hau da, gehiengo nahiko nagusia. Eta oso kuriosoa zen, Eta zenbat izan dirutan hori, bakizuen? Ez dakit. Pesetetan milioiak, baina esen oso enpresa gaur egun ere ez da estatu mailan handienen artean dago, baina handia dira askoz handiago, zapa baino. Gero ikusiko dugu fakturazioa zenbatekoa den eta zen nolako etekinak dituzten gaur egun. Sartu zen 85ean eta 4 urteren buruan buelta eman zion. Eta oso kuriosoa zen, porque bera esen batere aditua armagintzan. Osea, haiek zetozen, familia zetorren arrobien negoziotik. Eta, hau da, ez zuten ez da produzitzen zeratik, ez? Industrialki esen oso bateragarria, arrobien negozioa eta armagintza. Baina bertan sartu zen, eta buelta eman zion negozioari. Eta 5 urteren buruan, ja etekinak zituzten. Eta zertan oinarritu zen? Enpresak bazeukan ja familia tradizio bat. Bazeuden bi familia nagusiki, zela Kalonge familia eta Carrion familia, ja urteak zen amatzetela enpresan. Eta familia bakoitzak enpresari ematen zion nolabai arlo bat edo eremu bat, edo etekin bat. Alde batetik Kalongetarrak zeuden 19. Mendetik. 100 urte zen amatzaten enpresaren barruan. Pasatzen ziren batetik aitatik semera, gero eta horrela jarretzen zuten, ez? Eta haiek zeukaten kultura militarra, hau da, militarrak ziren gehien bat. Osea, azken urtetan izandakoak gehienak ziren militarrak. Eta militar arloan ezagutzak zituzten, eta harremanek zituzten. Osea, gainera goi mailako, goi graduko zera militarrak ziren, ez? Eta Carrion familia, bestalde, zeukan finantzia munduarekin harremana eta aristokrazian mugitzen ziren. Osea, haien familiak eta ibiltzen ziren aristokraziaren arloan. Hau dira Carrion Falco uste dut, baten bat zen, eta ez dakite ezagutzen duzuen, fakotarrak oraindik ere badaude aristokraziaren munduan. Bestaldetik, Joakin Aperribaik honek kontaktua zituen politikan. Bera, Debako alkatea izandakoa zen, frankismoaren garaian, baina harremanak zituen Peperekin, Aperekin, orduan, garai horretan, transizioan, PSOErekin, PNV-rekin ere bai, eta Ezker Abertzalearekin ere bai, bazegoen. Tartean, Martin Villaren Marcelin Oreja, Bandres eta Iñaki Esnaolaren laguna zen. Osea, ezen negozioak egiten zituztelako, baizik eta politikoki harremanak zituen haiekin, ez? Eta alde horretatik, momentu horretan espekulazioan sartzen gara liburuan. Bi momentutan espekulazioetan sartzen gara.
liburuan. Ez dugu jakin, ez dugu lortu datua, zelan sartu zen Joakin Aperribai zapan, zergatia. Ez zeukan, aldez aurretik ikusita zer nolako datuak eman ditudan, ez dirudi bere negozioa zenik. Eta gainera fabrika ez zegoen bat ere nahiko ahul zegoen momentu horretan, ez? Eta gure ustetan izan zen bere kontaktuak politikoek esan ziotelako sartu zaitez negozio horretan eta lagunduko zaitugu eta favoreak sor dizkizugu eta erraztuko dizugu bidea. Baina hori guztia dira espekulazioak. Eta liburuan kontatzen dugu, uste dugula hori dela, baina daturik ez dakagula, ez? Orduan, badokate familia tradizioa, bestaldetik Joakine baditu kontaktua, politika arloan, baina falta zitzaien figura bat. Eta figura hori enpresan ja barruan zegoen. Eta figura hori da, guk liburuan deitzen duguna konsegidor, euskeraz lortzailea eman dite hiztegiak, ez dakite ongi itzulita egongo den, eta tipo horren funtzioa da, negozioak egitea bai politikoekin edo militarrekin, bildu, ez dakit, nolabait produkzio lanak, ez? Kontaktua badaude, eta nik egin behar dudana da, bere lana izango litzateke, honek behar ditu lau tanke, honek esaten dit zer nolako tankea behar dituen, gu produzituko ditugu horrelako tankeak, ez? Horrelako zerbait. Eta garai horretan lan hori betetzen zuena zen Gabriel Peña Aranda. Ez dakit gaur egun ez da bat ere ezaguna, baina tipoak kriston kurrikulana zeukan. Televisión Españolan zuzendaria izan dakoa UCD-rekin, zen ingeniari militarra, beraritu zen misil programa batzuetan ingeniari moduan, baita ere Instituto Nacional de Industria, INIko karguak izan zituen, beste enpresa batzuetan, enpresa armagintzan aritzen ziren enpresa batzuetan ere aritua zen, orduan papera betetzeko ezin hobea zen, tipo hau. Eta tipo hau aritu zen ia 20 urtez haiekin. Gero kontatuko dugu aldatu zela, hil zelako 2000 hamarkadaren hasieran, ez? Eta zapa gaur egun nolako estruktura, ekoizpena, nolako fakturazioa daukan. Berez, zapak da sozietate talde bat. Hau da, ez da enpresa bakarra, baizik eta 20 enpresa ditu. Baina fabrika bakarra dauka. 20 enpresa dira, baina fabrika da bakarra, Andoainen dagoena gaur egun. Eta zertara bideratzen dituzte edo zertara dedikatzen dira beste enpresa guztia? Bat bai, enpresa edo batzuk daude ekoizpena egiten dutena, baina beste batzuek dira komertzialak, beste batzuk finantzieroak, eta inkluso badokate enpresaren bat hirigintza arloan aritzen dena. Gero ikusiko dugu zergatik, hori guztia. Ikusiko dugu zer nolako interesak dituzten eta nola aritzen diren. Eta zertarako behar dituzten enpresa guzti horiek. Enpresa guzti hauetan lehendakariak edo juntak dira familiak osatzen du iaia. Kalonje eta Karrion hauek badaude batzuetan ere bai, baina gehien bat kontrola darama Aperribai familia. Bueno, ja, hasieratik, 85etik, hau dira, beste arreba bat badaukate. Hau da Ibon eta hau da Jokin. Jokin ezagunagoa da. Ibon da helduagoa, eta ja, 85ean juntan sartu zen, zaparen juntan sartu zen, 20 urte eskas zituela. Orduan, beti egon dira enpresan. Osea, haien lana beti izan da enpresa zapa horretan. Zer egiten dute? Alde batetik badokate, eta hau urte asko daramate honekin, artillerian aritzen dira, kainoiak egiten dituzte. Gehien bat kainoi antiaeroan erabiltzen diren kainoi horiek.
Eta gero, bere proiektu izarrak dira blindatuak eta borroka gurdiak, hau da, tankeak, blindatuak eta tankeak. Gehien bat aritu dira azken urtetan Leopard proiektua. Leopard proiektua da borroka-gurdi bat, tanke bat. Europanko programa bada, Leopard programa, ja urte batzu desente ditu. Ja berez, Andoainen egin genuenean aurkezpena, egon zen komiteko tipo bat, eta esan zuen ja Leoparra ez zutela ekoizten Andoainen. Zergatik, ja guztiak saldu dituzte. Hau da, Europako armadek erosi dituzte behar zituzten guztiak, ez? Orduan gehien bat, eta programa berriak sortu behar dituzte. Modernizatu behar dute, eta ja produktu berriak sortu behar dituzte, eta horretan ari dira. Gero, blindatu bat dena Pizarro. Blindatuak dira, tankea bezala, baina gurpila dituztenak, enbede oruga horiek. Eta orain, berriagoa dena da 88 VCR. Direla, 88 direlako 8 bider 8, hau da, trakzioa daukatelako 8 gorpil dituzte, eta trakzioa daukate guztietara. Orduan horrekin lortzen dutena da potentzia gehiago izatea. Eta horietan ari dira orain gehiago berriagoa delako proiektua. Baina, badago 3. atal bat, eta nahiko ez ezaguna dena, baina etekin handia ematen diena. Eta hau da mantenimentua. Orain Leopard batzu bidali behar dituztela Ukrainiara, jarri behar dute nolabait martxan gainera gelditu eta zituzten, ez? Orduan, mantenimendu hori egiteko, enpresa haue kontratatzen dituzte. Eta diru gehiago ematen die mantenimendua salmenta baino, azkenean. Peluzerako egiten dituztelako, eta hor mantentzen izaten dituzte, eta piezak, konponketak, eta horrek ematen die diru gehiago bestea baino, beste bi atal baino. Fakturazioa, azken urtetan media izan da, gutxi gora bera, 40 eta 50 milioi artean. Ez da fakturazio handia, beste bat enpresa batzuekin konparatuta. Hemen gertatzen dena da, batzuetan dauzkate kriston berakadak edo gorakadak, ez? Zergatik, porque ministeritzak eskatzen baditu 20 tanke, fakturazioa asko egiten du bera, ez? Gero, hurrengo urtean, agian beste batzuk sartzen dituzte, baina ez horren beste, ez? Eta programa hauek hori daukate, urte batzuetan sartzen ditutela askoz gehiago, eta beste batzuetan gutxiago. Eta horietatik etekinak, mozkina dira, gutxi gora bera 5 milioi urtero. Azken, uste dut zela, 2018an 0,7, gero 5,3, eta 20an pandemia zela eta asko jitzitzen. Eta ez zuten etekina zen iritsi milioi batera, ez da, 800.000 iritsi zen besterik ez. Gero epatuko dugu horrek ekarri zuena. Eta nori saltzen diote? Gehien bat estatuari, defentsa ministeriari, eta Europako armadei. Programak direnez, Europa mailakoak, azkenean salmentak Europa osoan egiten dira, ez? Baina, klaro, armada horiek erosten dituztenean, kasu honetan tanke horiek, urte batzuetan erabiltzen dituzte, ez? Edo ez, baina, dituzte, eta ez dituzte berriak erosten, ez? Orduan, azken urtetan gertatu izatena da, esportazioetan saldu dutela gehiago, Espainian edo Europan baino. Eta tartean, adibidez, 2019an, esportazioa izan zen fakturazioaren 161%. Hau da, ikusten da, askoz gehiago dela esportazioetara, barruko salmentei baino, ez? Eta tartean, esportatutako herriak zeintzu ziren, guk ditugu nolabait enteratu garenak lortu dituguna datua, eta Taiwan, Jordania, Estatu Batuak, Egipto, Argentina, Saudi Arabia, Suitza, Turkia, Oman, India.
zera, legedia ikusten baduzu, bai internazional, Europakoa edo Espainiakoa, esaten du, ziurazki, herrialde horietatik gehienei, inolako esportaziorik ezin dela egin. Baina lata guztiz ere legeztatzen dituzte eta egiten dituzte, ez? Baimenduta. Diktadura dirako edo gerratan dauzara. Ez, legedia diona da, indiziorik baldin badago, erabiliko dela, zibilen kontra erabiliko dela, orduan ja ezin dela zera saldu. Adibidez, Saudi Arabian, Yemenen kontra erabili izan dituzte, tankeak ez dakit, baina Eurofighterrak adibidez, hemeneko iztutako Eurofighterrak, bai. Eta hor, esaten dute, bai, ez zela egia dela, legedia hori esaten dela, baina bertako gobernuak, Saudi Arabiako gobernuak, sinatu die paper bat non esaten dien arma horiek ez dituela zibilen kontra erabiliko. Eta hori hartuta, ja esaten dute, orduan baimenduko ditugu. Eta inorrek ez dugu kontra egiten, claro, no sartuko da horrelako herrien arteko negozioetan, ez inezkoa da. Plantilla, duela joan den mendean, 50. hamarkadan, 60. hamarkadan, bi fabrika zituen, Soraluzen eta Andoainen, eta 700 bat langile zituen. Gaur egun, 200 pertsona besterik ez daude lanean Andoaineko fabrikan. Eta bere etekinak gora egin dute. Bueno, azkeneko urtetan agian ez, baina pandemia zelata. Baina gora egin dute. Eta alata guztiz ere, langile gehiago ez dira sartu. Hau da, askotan traba jartzen dugu, moldaketa planteatzen dugunean beti esaten dugu, eta langileak ze. Argi dago, armagintzak ez duela lanpostuak sortzen. Mantentzen ditu justo behar dituenak, eta egia esan, gero komentatuko dut, baina 200 pertsona egonda enpresa hau moldatuko bazen edo inkluso itxiko balitz, ez litzateke 200 langile horiek nolabait bideratu daitezke beste enpresa batzuetara edo nola inkluso jasotzen dituzten diru laguntza jasota ia jubilatu daitezke. Vamos, ez litzateke arazo handirik egongo ez. Eta bere garaian, inkluso 20. Mendean, izan du produzio zibila. Hori komentatzen nuena batzuetan etekinak gorakadak eta berakadak dituela, batzuetan, klaro, alde batetik ez zegoen horren beste diru eta beharrak militarrak ez ziren horren bestekoak, ez? Eta zapa moldatu da beste gauza batzuk eginda, produzitzen. Adibidez, garai batean, ehundegiak egiten zituen, telareak egiten zituen, ehungitzan aritzeko. Eta haien beraien datuen arabera, etekin gehiago, diru gehiago ematen zituzten hauek, armagintza baino, garai horietan. Orduan, argi dago, moldatu daitekela fabrika beste gauza batzuk egiteko. Eta gaur egun nor darama enpresa? 2005an aldaketak egon ziren. Hau da, aita nolabait jubilatu zen edo utzi zuen presidentza eta sartu zen hurrengo belaunaldia. Hau da, Ibon eta Jokin sartu ziren. Baita ere aldatu zen lortzaile figura hori. Zelan esan dut, Gabriel Peñaranda hil zelako. Eta sartu zen gure lagun bat, Pedro Morenez, ezagutuko duzu, agian Pedro Morenez. Pedro Morenez Peperekin, bai, hasieran Aznarrekin izan zen defentsarako estatu idazkaria, eta ondoren Zapatero pasa zen
Eta ondoren sartu zen Rajoy, eta orduan sartu izan zen ministroa. Bai. Tartean izan zuen, hau dira ate giratorio horiek deitzen direnak. Egon zen Aznarrekin defentsarako estatu idazkari moduan, gero Zapaterorekin pasa zen armagintzara, sartu zen instalazak egiten zituen minas antipersona, gero debekatu zirena. Eta sartu zenean armagintzan Morenesek salatu zuen gobernua edo eskatu zuen 40 milioi euro eskatu zituen gazteleraz esaten da por cese de lucro. Hau da, negozio bat zeukaten ilegalizatu zutenez, baina negozio hori eten zen, ezin zuten tekine. Baina, klaro, haiek inbertsio bat eginda zeukaten eta eskatzen zioten estatuari dirua galerengatik, ez? Eta eskatzen zituen 40 milioi euro. Eta urte horietan ez zuen lortu eta bueltatu zenean ministro izatera, orduan berak esan zuen diru hori instalazari emateko. Hau da, gero paitegietara eraman zuten eta bertan bera geratu zen. Baina berak lortu zuen, bueno, claro, bera zegoen ministeritzan, osea, berak ematen zuen. Eta Morenez horrela aritu izan da beti. Morenez hau gainera kontaktu zuzena zeukan, porque uste duzela, bere izeba bat zen Falko familiakoa. Eta Carrion familia ere Falko zen, eta bazeukaten harreman familiarra, ez? Eta zuzenean sartu zen, eta kristontxoia izan da ikusiko dugunez zerarakoen zaparentzat. Morenez hau izan zen programa europear horiek, bai Eurofighterra, Leopard, submarino bat zegoen, SP-80, el avión de transporte europeo baita ere, el 400M. Programa hori guztiak egin ziren Europa mailan. Baina bultzatu zuena, Espainian Morenez izan zen. Orduan zen idazkaria, defentsarako estatu idazkaria. Deitu zioten los programas especiales de armamento, los PEAs. Eta bera montatu zuen finantzatzeko modua. Eta modu hori zen, gu defentsan ez daukagu dirurik, hauek guztiak ordaintzeko, hasieran ziren 35.000 milioi euro, azkenean iritsi dira 50.000-era, inkluso. Eta diru hori ez daukagu. Orduan, egingo duguna da, enpresei eskatu, arma hauek, sistema hauek eskatu, eta industriatik emango diete, industria ministeriotik emango diete dirua, hori guztia, ordainduko diete. Eta jasotzen ditugunean, bueltatu beharko dira defentsa ministerioak emango dio industriari sordion dirua. Gaur egun hau hasi zen 2000 urtea baino lehenago izan zen. Bueno, 2003an ja martxan jarri zituzten guztia. 20 urte pasa dira eta 50.000 milioi horietatik oraindik bakarrik ordaindu dituzte 15.000 milioi. Orduan, oraindik zorra ditu estatuak, 35.000 milioikoak, ia kadukatuta dauden armak ordaintzeko. Oraindik ez dira guzti horiek ordaindu. Eta Morenez izan zen finantzatzeko mekanismo hori asmatu eta martxan jarri zuena. Eta gaur egun, duela liburua amaitzear zegoela, enteratu ginen Kalonje eta Carrion familiak juntatik desagertu zirela. Ez dakigu aldegin zuten, edo bota zituzten, aperri baitarrek, edo zer gertatu zen. Orduan, Ibon eta Jokinek sartu zuten urrengo belaunaldia. Hau izan da duela gutxi, urrengo bere seme alabak sartu dituzte. Eta formakutza daukate finantzietan handiagoa militar arloan baino. Baina haiek zapan
bizi izan dute bere bizitza osoa. Osea, badakite enpresa nondik norakoak badakizkite eta oso sartuta daude, ez? Eta erraz bilatu dezakete haien tokia enpresa. Eta, bueno, orain arte ikusi dezakegu armagintzan aritzea, armagintza da, baina, bueno, enpresa, nolabait, enpresa normal bat da, ez? Aritzen denean, baina ez dira gauza arraroak, oso bat topatu ditugun kasu arraroekin. Eta arraroekin kontatzerakoan, kontatuko ditut 3, baina berez horrelakoa daude ez dakizen bat liburuan. Eta ziur aski enteratu gara batzuetaz, baina askoz gehiago izango dituzte. Lehendabizikoa da nola eman zioten zor bati buelta eta etekina atera zuten, ez? Zor horretatik. Bueno, 2011an Bildu sartu zen diputazioan, ez? Gipuzkoan. Eta bazegoen figura bat enpresa sustatzeko sozietateak zirenak. Gazteleraz SPE, Sociedades para la Promoción de Empresas. Eta sortutako enpresa horiek onura batzuk zituzten haziendara begira, ez? Osea, alde batetik diru laguntza zituzten eta beste aldetik zergak ordaintzerakoan murrizketa zituzten, ez? Baina, claro, hori zen Sociedades para la Promoción de Empresas. Hau da, enpresa berriak edo gauza berriak egiteko eta Zapak sortu zituen horrelako enpresa batzuk. Eta Bildu iritsi zenean, ikerketa bat egin zuen programa horrekin. SPE-ko enpresa horiek sustatzeko programa horrekin, ez? Eta konturatu zen, enpresa batzuk, zeudela, nolabait fraude bat egin zutenak, ez? Programa horretan sartu zirena, baina berez ez zituztenak baldintza betetzen programa horretan egoteko, ez? Eta tartean, Zapa zegoen. Zapa ezen enpresa berrian, oso zaharratzelako, ez? Eta bestaldetik, sortu zituzten sozietate horiek ez ziren enpresa sustatzeko, baizik beste bere arloan aritzeko enpresak, ez? Orduan, ikerketaren ondoren, Zapak zor bat zeukan Aldundiarekin. Eta zor hori zen 12 milioikoa. Kriston dirutza zen, enpresarako zituen etekinak izan da, ez? Orduan, saiatu ziren nolabait haien kontaktua mugitzen, zor horri buelta emateko. Baina, klaro, diputazioan ezin zuten, eta joan ziren gorago, joan ziren estatura. Eta Morenesen gana jo zuten, ez? Eta Morenese, begiratu zuen zer egin zezakeen, eta konturatzen zen kontu batetaz. Zapak, zegoen estatuaren proiektu batean, zela, ibilgailuen kontsumoaren eraginkortasunareko proiektu bat zen. Eta proiektu horrek zeukan arlo militarra eta arlo zibila. Hau da, ekoiztu behar zuten zerbait, bai arlo militarrean, bai tanketan eta nola murrizto konsumo, ez dakit, horrela zerbait, eta arlo zibilan ere, kotxetan eta, garai batean kotxen industriaren ere aritu izan dira, eta proiektu horretan, jaso zuten mailegu bat, proiektu horretan aritzeko, ez? Eta haiek sartu ziren eta egin zuten arlo militarrean, eta zibilean ez zuten ez ere egin, ez? Eta hori ikusita, edonor pentsatu dezake, mailegua jaso baduzu horretarako eta egin ez baduzu, mailegua bueltatu behar duzu, eta gainera, izun bajarreko dizugu, ez? Morenesek esan zuen, ez, egingo dugu beste gauza bat. Arlo zibilean edo programa hauetan aritzeko maileguen interesa da 100%, ez? Eta arlo militarrean aritzeko programen maileguak ez daukate interesik, 100% da. Orduan, bilakatuko dugu arlo zibil eta militarreko arloko mailegu bat, arlo militarreko mailegu batera.
orduan 6% hori ez duzu ordaindu behar. Eta kasualitatez horrela egin zuten, inorrek ez zuen inolako trabarik jarri, eta kasualitatez ziren 12 milioi euro. Ordaindu behar ez zuena interesetan. Eta horrelako zerbait egin zuten, eta horrela lortu zuten 12 interesetan ordaindu beharreko 12 milioi horiek ez ordaintzea. Eta are gehiago, gaur egun hori zen 2011an. Osea, proiektua zen 2009koa. 2021ko memorian oraindik zor hori daukate Aldundiarekin. Lortu dituzte atzerapenak, lortu dituzte nolabait eskatutakoa betetzea, eta ez dute ezer 12 hori, azken 2 urtetan ez dakigu. Baina 10 urte edo 11 urteren ondoren, Aldundiarekin daukaten zorra ez dute ordaindu. Osea, pasa dira 12 milioi zorra, 12 milioiko zorra izatetik, 12 milioi ordaintzera. Ez bate eta ez besteri. Gero beste kontu batzuetan. Zapa dago sartuta, hori, Leopard horren tankearen programa, Europa mailan, ez? Eta programa horretan daude sartuta enpresa desberdinak, talde bat, moduan, ez? Eta zegoen, proiektu horretan, zegoen bideratuta diru kopuru bat, ordaindutakoa, eta aritu ziren lanean, atera zuten proiektua, eta Zapak esan zuen, baina eske gain kostu bat izan dut, 52 milioikoa, eta ez dute etekinik izango, ez? Orduan eskatuko dugu, nolabait ordaintzeko gehiago proiektu horrengatik, ez? Eta joan ziren eskatzera, eta auzitegi batek esan zuen, baina eske hori kontratuan horrela zetorren. Osea, gainkostu bate izatekotan, zu aritu zaren arloan, zuk asumitu behar duzu, osea, guk ez dugu gehiago ordainduko. Hala eta guztiz ere, auzitegia berak esaten zuen, baina fiskalak ez badu kontrako esaten, edo esaten badu ongi iruditzen zaiola, ordaindu dira 52 milioi horiek. Eta hala gertatu zen. Osea, auzitegiak esaten du, ez dela ordaindu behar, baina fiskalak onartzen duenez, esaten du, txarto egina dago, baina ordaindu diosatela. Desatela, ez? Diru kopuruei. Eta oso kuriosoa da, porque talde horretan beste enpresa batzuk zeuden gainkostuak izan zituztena, baina haiei ez zieten eman, eta Zapari bai. Euskal Zergatik. Proiektu Europarra. Bai, baina hori zen Espainia... Bai, ez, baina bai talde Europa mailako talde bat dago, baina gero herri bakoitzean dago beste talde bat. Eta Espainiako taldean zeuden enpresa batzuk Espainiakoak eta kanpoko enpresa bat ere zegoen. Baina zen, uste dute zela Espainia mailan. Osea, esen gertatu. Bai. Eta azkenengo aipatuko dudan azkenengo kontua edo kasu arraroa izan zen lurzoruekin. Eta horrela ulertuko dugu zergatik dituzten baita hirigintzan aritzen diren enpresak, ez? 2000 urtean Zapak nahi zuen Zoraluzeko enpresa berritu. Eta hauek puntako teknologia erabiltzen dute eta makinak eta merezi zaie puntakoak edo berriak izatea bintzat, ez? Orduan, plan bat bururatu zitzaien. Udalari, enpresa dago herri barruan. Orduan, haien plana zen enpresa poligono batera joatea, eta enpresa dagoen tokia eraistea enpresa eta etxe bizitzak eraikitzea. Baina berez lurra zen industriala, ezin ziren etxe bizitzak eraiki, ez?
Orduan, udalaren gara joan zen, eta esan zion, babitu. Egin dezakegu hau berkalifikatu, eremu hau berkalifikatu, eta diru horrekin eta eraikiko ditugun etxe bizitzekin, eraikiko dugu enpresa berri bat. Zuk emandako lurzoru batean. Horrela, zuzenean joan ziren. Eta ikerketa bat, analizia egin zuten udalean, eta esan zioten, baina ezin da. Planaren arabera, plan urbanistikoaren arabera, hor bakarrik eraiki daiteke eren batean. Beste bi erenetan, egin behar dira edo parkeak edo dena darakoa. Ezin dira etxe bizitzak eraiki. Orduan esan zuten, bale, baitziko dugu hemengo lantegia eta joango gara Andoainera zerara. Eta horrela egin zuten, itxi zuten lantegia, hor jarraitzen du, eta produkzioa eraman zuten Andoainera. 500 urteren ondoren, utzi zuten Zoraluzeko enpresa horregatik. Eta langileak, imaginatzen dut eramango zituztela Andoainera. Eta txarto edetera zitzaienez, esan zuten, Andoainen egin dezakegu gauza bera. Eta joan ziren udalera, eta planteatu zuten gauza berdina. Eta orduan bai, udalak esan zuen, hau batez gainera. Gainera, aldatu behar izan zuten plan urbanistikoa hori egiteko, aurrera ateratzeko. Eta hau betez, sinatu zuten, onartu zuten partido guztia. Andoaina egiten arrazoia bereziki zerbait zegoen edo... Bazokaten fabrika bat bertan. Bai, Zoraluzen bazegoen bat eta Andoainen beste bat. Bai, 80. hamarkadan izorratu zen fabrika izan zen Andoaineko. Eta zeurtean hori Andoainoa? Hori esan duzun azkenan? Zoraluzen saiatu ziren 2000. urtean, 2000. hamarkadaren hasieran. Eta hau izan zen apurua beranduago. Barruan jarriko du, izango da 2004-2005, tarte horretan, duela 5 urte. Eta horrela egin zuten, eta sortu zuten. Oraindik ere, ez dute fabrika berria egin, eraiki. Baina badaukate proiektua sinatuta eta onartuta. Eta hor lortuta, urte batzuk beranduago, esan zuten. Saiatuko gara berriro Zoraluzen, zergatik ez? Fabrika zahar badaukagu hor, eta kontua zen ja ez zeukatela deslokalizazioaren presioa, edo mehatxua ez. Eta joan ziren, proposatu zuten udalean, eta orduan bai, onartu zuten. Eta oraindik ere ez dituzte etxe bizitzek egin. Baina hor proiektua eginda dago. Eta hor, Andoainen esaten dute, hauek egiten dutena. Baimenik gabe azten dira horretan, hor, kristo txaratak egiten dituzte, eta daude guztiaren gainetik, ez? Eta horrelako jarrera bat ikusi genuen liburua lehendabiziko aurkezpena egin zen Donostin, Kasildan, gertutasunagatik, ez? Eta Kasildan egin zen, lehendabizi prentsaurrekoa egon zen goizean, eta medioak ez ziren joan. Baten bat, lukala edo. Eta gero arratsaldean jendea egon zen Kasildan. Eta aurkezpenaren hurrengo egunean, Kasildan, zeuden irekita liburu denda badelako, ez? Eta hurrengo egunean agertu zen Ibo Kasildan. Seme helduena. Esan yo soy el que sale aquí, yo soy el que sale aquí en esta foto y tal. Me encanta vuestro proyecto, yo he estado comiendo aquí, me lo he pasado muy bien, me parece estupendo, pero que sepáis que os queda tenéis muy poco futuro por delante. Eta... Baina horrelako jarrera dituzte, ez? Argi dago egiten dutela nahi dutena edozeinen gainetik, ez? Eta horrelako adibidea liburuan agertzen dira beste batzuk. Ikusten dugu egiten dutela nahi dutena. Hori ondo egon zen promozioa, gure Bai. promozioa egiteko. Zen leku guztietan. Azken urtean da, Kasildan, libururik el bestseller. Hori da.
Eta zein da gaur egungo egoera? Ba, lehen esan dudanez, 18an eta 19an izan zituzten etekinak, izan ziren 5 milioi ingurukoak, baina 2020an 0,8 milioikoa izan zen, ez? Jaitsi zen dezente. Eta hori zelata, memorian, enpresaren memorian, idatzita utzi zuten, inbertsioak eta gastuak murriztuko zituztela, ez? Nolabait berriro hartzeko martxa, ez? Eta oso kuriosa izan zen, porque hori izan zen 20ko memorian, hau da 21 batera begira, ez? Eta 21ko iraian, 2021ko iraian, mugimendu kurioso bat egon zen, edo arraroa. Zapak, ITPren 5% erosi zuen. Eta horretarako gastatu zituen, inbertitu zituen 80 milioi euro. Nolabait, azkenengo urtetako etekin guztiak. Eta hori arraroa bada, eta haiek aipatutarekoaren kontra baldin bazi joan, 3 hilabete geroago, Zapak erosi zuen Indraren 5%. Beste 80 milioi inbertituta. Eta Indra ez da ITP, egia zen. Indra da estatuko armagintzan aritzen den enpresarik handiena, eta Europa mailan handienen artean dago, 100 handienen artean dago. Espainiakoa da bakarra, zerrenda horretan sartuta dagoena. Eta mugimendu hori arraroa izan zen, eta nondik lortu zuten diru guzti hori, ez? Eta hori gutxi bazen, Jokinek asmoa zeukan Indrako kontseiluan juntan sartzeko. Eta esan zioten, baina eske estatutuak irakurrita, 7,8 izan behar duzu. Akzioen 7,8 izan behar duzu, ez? Eta zu 5 daukazu besterik ez. 4 egunetan lortu zituen beste 45 milioi, eta erosi zuen beste 2,9. Hau da, esan zuen, no me va a quedar en el que me pedís el 7,8, pues yo voy a conseguir el 7,9. Eta dudak sortzen ditu, porque juntan sartu zen, eta juntan kriston irautza egon zen. Osea, Indra da oso enpresa handia, eta junta bat mugitzeko ez da erreza. Bota zituzten hor kontseilari batzuk, sartu zen gobernua Sepiren bitartez, sartu zuten Prisaren lehendakaria, nolabait Prisan sartu zen tipo bat, nolabait Prisa kriston galera ditu. Eta tipo hori sartzen lortzeko, esan zioten, sartuko zaitugu baita hemen Indran, eta pentsatu hor etekinak izango dituzu, ez? Nolabait bideratzeko zure negozioa, edo etekinak izateko. Eta zertarako egin dute eragitaketa hau? Medioetan agertzen dena teoria dira. Egia esan, inorrek ez du esaten, honetarako, eta honetarako. Batzuk esaten dute, Zapa saldu nahi dutela Perribaitarrek, eta horretarako muskuloa lortzeko sartu direla beste enpresa batzuetan. Baina egia esan gure eta honetan ere sartzen gara apur bat espekulazioetan, gure ikuspuntua beste bada. Eta azken mugimenduak uste dugu bide horretatik dijoazte. Pedro Morenesek duela urte batzuk proposamen bat egin zuen armagintzan. Hau da, armagintza eraldatzen ari da. Urtez, hamarkada batzuen buruan beti aldatzen da. Hemen pistolak egiten ziren eta negozioa bera jo zuen eta inbertitu zuten abioietan eta sortu zuten Gamesa, sortu zuten ITP, ez dakiz, eta orain aldatzen ari da berriro, hamarkada batzuen buruan beti aldatzen joaten da, ez? Eta Morenesek esaten zuen, baina gaur egun indartsua izan behar dugu armagintza. Eta horretarako bildu behar dira enpresa desberdinak, taldeak osaltu behar dira enpresen artean, proiektuen artean, eta horretarako esaten zuen, bere proiektua zen hori. Indra sartzea
misil satelite ingeniaritza arloan mugitzeko, SAPA tankeak, blindatuak eta artillerian, ITP aeronautikan, eta sektore itxasontzien nabalean, nolabait arlo horretan, ikusten da handiena Navantia dela, baina apur bat negozioan apur bat okerra doa, ez? Orduan, hasiera batean, esaten zuen, Morenesek proposatzen zuena, garai batean, zen arlo horiek osatzea talde bat, ez? Eta, klaro, Indran sartzen bazen SAPA eta SAPA sartzen bazen ITPen, lortzen zuten nolabait juntetan adostasun bat, ez? Berdina zirelako, gehien bat. Gero ITPen ere Eusko Jaurlaritza sartu da, nolabait interes handia daukalako, 6% erosi du ITPen. Orduan, alde batetik estatua dago, alde bestaldetik dago Eusko Jaurlaritza, eta bestaldetik dago SAPA, nolabait sartzen arlo guztietan, ez? Talde hori osatzeko. Eta azkenengo mugimenduak izan dira hildo horretatik, eta badirudi hori dela asmoa, ez? Naiz eta nahiko mugimendu arraroak egon diren Indran. Eta zertarako guztia? Zein da liburu honen helburua? Ez da liburua bera egitea, baizik eta hori izan beharko litzateke proiektu edo proposamen baten hasiera. Eta gure asmoa da, edo gure helburua izango litzateke, luzera begira armagintzarekin amaitzea, ez? Eta armagintzarekin amaitzeko, alde batetik, kriston mugida sortu behar da, ez bakarrik antimilitaristen artean, baizik eta gizartean, eta bestaldetik sortu behar da bai mugimendua, baina baita ere nolabait edatzea, ez? Mezu hau guztia. Eta orduan liburua da lehendabiziko pausu bat, ez? Eta proiektua izango litzateke moldaketan aritzea, ez? Hau da, la conversión de militar a civil. Baita ere, askotan esan dugu, baina hori ezin bada, gure helburua izango litzateke edo proposatzen duguna da enpresak itxi behar zutela. Etikoki ezin dira mantendu Euskal Herrian horrelako arloan aritzea enpresak. Eta batzuetan eske kristo negozioa da, lan ematen dute, eta alde batetik ikusi dugu lan aldetik ez dela asko ematen dutena, eta bestaldetik adibidez, Nafarroan apenas ez daude armagintzak. Osea, 100 horietatik Euskal Herrian aipatutako 100 horietatik gehiena daude kaben, EAEn. Guzen batuta ditugu bat edo bi. Osea, Nafarroan. Eta Nafarroan ezin dezakegu esan Nafarroa pobrea denik. Ez izateagatik armagintza, ez? Orduan, gizarte bat bizi daiteke armagintzari gabe, ez? Orduan, mezu hori edatzea izango litzateke lan batez. Eta gero bete izaten duguna da, bai, moldaketa bai, baina gizarterako erabilgarriak diren produkzioan. Ez edozein produkzioan ez da ere, ez. Eta horretan, gainera, armagintza esaten dugunean, bai, atal bat dago ekoizpena, baina gero daude beste atal batzuk, hau da, diru laguntza jasotzen dituztenak. Eusko Jaurlaritzak ematen die eta estatuak ematen die kriston instituzioak inplikatuta daude armagintzan ere bai. Baita ere sindikatuak. Sindikatuak inplikatuta daude enpresetan sartuta daudelako, ez? Baita ere daude hezkuntza mailan. Unibertsitatea inplikazioa dauka armagintzan. Bideratzen ditu programa batzuk armagintzarekin, praktikak egiten dituzte, inkluso Aernnovak dauka ingenieritzako eskolan badauka aula bat, gela bat dauka. Eta hor ez da bakarrik formatzen ditu ingenieroak gero sartzeko zapan, eta formakuntza profesionalean ere programa batzu daude, gero armagintzarekin batera antolatzen dituztenak, ez? Osea, gizartean badago arlo desberdina daude eta arlo askotan armagintza sartuta dago, ez? Eta hori izango litzateke bai hitzaldi hauekin edo aurkezpen hauekin eta bai liburuarekin lortu nahi duguna, ez? Gizartera iritsi eta mugimendu bat sortu moldaketaren
moldaketa bultzatzeko, ez? Nolabait. Eta hori izango litzateke gutxi gora bera liburuan proposatzen duguna. Nahiko laburtuta, bueno, luzatu nahi dezetekia esan. Baina hori da proposamena. Eta hori da nahi duguna lortu aurkezpen hauekin, ez? Orduan ez dakit zerbait ez dudan oso argi utzi edo beste zerbait komentatu nahi duzuen edo... Zapak horrek egun da...